Itxoin, Intza atzian jatzen nahi da. Venga, Intza. Itxoin, tío. Intza! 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 Intza zehau. Ja. Zer hostia hau? Zertan. Hostia. Gauza bat, hau intzan eskua da, Hemen? Zer hostia hau? Zer hartzau, menik hau, zer da hau? Nik hori lortzea hizkuntza hori. Bai? Bai. Bautzi hizkuntza. Karri. Bale. Jartzeu, intza koizetan, intza nire eskuetan. Seguru. Bai? Serio. Puta madre, no? Arra mendi vuelta. Bai, egarrin dugu. Ondo? Bai. Latza. Nik izan musiak gade, Arki. Bai. Hombre, pena intza galdu eula, no? Ja, bai. Pentsa berko dauz egin. Rona bazkaldu ingo du. Eta gero... Bueno, bai. Zaintza bai, baina... Nio bazkaldu eta baina. Bai. Zinturoia jantzei. Venga. Erra beteka, Ni berdin bai. Errazen, tortilla. Nahi txokolatia? Arra. Hostia, txokolate hori etzun intzak aukera gaina. Ostia, Intza? Hostia, gila. Horkitu esko dugu ez? Egal bai. Bai. Nondik anarri da zi? Idea bakat. Utzile. Bautzi usainen kondaira. Bueno, bakizu esenan bautzi usain. Bautzi usai, zautu nun bautzi hizkuntza ikastainen itzanean. Kakusainen lehengusua da. Eta honek mendibueltan atzian gehatzen dana hartu egiten du eta bere etxea eramatu. Sekuestra egiteu. Orduan Intza berekin eramandu. Baina, lasai. Hemen da soluzioa. Intza berreskuratu nahi badeu. Bautzi usain inbokatu behar du. Vale. Eman elkarri eskuak. Ze, irulogikoa? Zer dira? Bale, barko. Inbokazioak inazteko, hitz batzuk esan behiteu. Errepika unerekin. Erdilla pepperoni. Erdilla pepperoni. Erdilla 4 quesos. Erdilla 4 quesos. Familiar bat, Familiar bat. bautzi jakin. Bautzi jakin. Erdilla pepperoni. Erdilla 4 quesos. Familiarra. Bautzi jakin. Intza! Intza! Guain, toma faltxuk. Ja. Baski, ja. Txoi. Ja. Intza! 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 Eskoa da, Eskoa apatxurratzen naizea. Bat, bila.
Korrikateko nahi, zale? Vale. Tío, entonces, creo. Hola. Lo único pena es que dobla. ¿No hay chocolate? Buah. Chocolate. Tendianean mendi huelta egitea, azkena behatzea. Bueno, utzi usain. Bueno, utzi usain. Nik esautu nun, utzi izkuntza egin. Mama, que también dura, Mateo. Bildura, Mateo. Kakuzain, esautu nun, utzi izkuntza ikasi nunean. Ez, Zer? bat izan zen unezkako zain. Intza, berreskuratu nahi badeu. Utzi usain, inboka bat dugu. Invokazioak inazteko. Invokazioa azteko. Itza hauek esan. Hitza familiarra.